Kaixo, gu Miren eta Mikel gea, intxaurrerendeko jai batzoretik gatoz, aurten hirugarren intxaurzaiak antolatu ditugu, eta, bueno, hainbat berrikuntza sartu ditugu aurten. Inon gelditu barik, bide berrietan zean. Bai, egia esan, gure apostu handiena auzoko jaiak euskalduntzea eta parte hartze handia sustatzea da, baina asko daukagu eskertzeko, bai musikoei, bai interren lagunduko duten sukaldari profesional guzti horiei, gazteletuari eta gurekin parte hartu duten guzti. Naiz eta eguraldiak ez asko lagundu, jaiak aurrera atera ditugu, ba, besterik gabe eskerak ematea kulturetxekoei, Aitor eta Aimarri, musika teknikariak diranak, Pelasi, taldekide guztiei, Pelas, Ezenbaleakoei, Telmori, Perros de Pavlovi, Rukulako guztiei, eta baita ere Ingoaldeuko berbenari edo Romeriari, eta baita ere DJ-ei, Iñaki eta Ander, eta ba, eskerrik asko etorrizaten guztioi, kristona izan da, oso pozik gaude, eta besterik gabe eskermila, aurrengo urtean hobetzen dugun, aurrera ateratzen dugun berriro.